ez, igual... Beno, atxaldeon. Atxaldeon eta ongi etorriak den hori ondare orain saioen azkeneko ekitaldira. Bueno, primero, por si alguien no se ha enterado, la conferencia va a ser en euskera, con lo que si alguien necesita tiene servicio de traducción y puede coger los auriculares y ahí atrás. Beno, esan bezala, ondare orain jardunaldietako azken saiora iritsi gera, eskerrik asko etorri zareten guztioi. Eta azkeneko saio honen hitzaldi honen izenburua baserrien jatorri historikoetan gero eta atzerago da. Printzipioz, hitzaldia Ibon Telleriak, hemen eskubitan dudan Ibon Telleriak eta Josue Susperregik eman barzuten, baina arazo familiarrengatik Josue ezin da gurekin menegon, baina bueno, Ibonek hartuko du ardura eta berak eskainiko dugu hitzaldia. Pasaden urtean ere gure artean izan ziren Ibon eta Josue, baserrien jatorriaren inguruko beraien arkikuntzak erakusten, eta aurten pasaden urtean hasitako bideo horren jarraipena erakutsiko digute. Ibon Telleria arkitekturan lizentziatua da, eta EHUko arkitekturako eskolako irakasle, eta ondare interbentzioaren inguruko irakasgaietan klaseak ematen ditu besteak beste. Donostiako EHUko arkitektura eskolan ematen den eraikinetako ondarearen zaharberritzea eta kudeak eta osoa Unibertsitate Masterreko baserrien tailerreko arduraduna da. Zuraren arkitekturaren murgilduta dagoen SMARC ikerketa taldean partaide da, eta ondarearen inguruko ikerketak lan desberdinak egin ditu. Baserriari buruzko hainbat artikulu idatzi ditu, zurezko egituren inguruko kongresu desberdinetan parte hartu du Europan zehar, 15. mendeko baserri tipologia baten bilakaera historikoari buruzko tesia edatzen ari da, eta arkitekto bezala landa lurrealdean kokatzen diren hainbat birgaitzelan garatu ditu. Bueno, gure artean baserrietan aditutzat dugu Ibon, eta bueno, guretzako lagungarri eta denontzako interesgarri gertatu delakoan, zuzenean berari emango dutitza. Eskerrik asko, Ibon. Mi esker, Josu. Bueno, Josuk aipatu duen bezala, aurreko urteko ondarea oraineko saioan ere Josue Susperregi eta biak izan ginen, Gipuzkoako zurezko eraikuntzen inguruan eta haien dataketaren inguruan egindako ikerketen azalpenak ematen, eta gaurko hitzaldia haren segida izango da, ez? Pixka bat aurreko urtean, 2017 urtean, egindako lanen berri ematera, ez? Bueno, esan da bezala, hasi ginen ikerketa lan hau, 2015 urtean, zela baserrian, birgaitze lanetan nengolani arkitekto bezala, Josue Susperregi ezagutu nuen, eta bere disiplina eta dendrokronologia ezagutu, eta bertan hasi zen harreman bat, ez? Eta, ardatz berdina daukan ikerketa bat, baserrien eta zurezko egituren ingurukoa, nolabait ere disiplina desberdinetatik batzen hasi ginen, ez? Eta egia esan, espero genituen emaitzak, baina oparogoak ekarri dizkigu, eta lanketa horretan atera ditugun ondorioak asaltzera gatoz. Bi ardatzetako disiplina hau, arkitektura du bat, ni arkitekto bezala, arkitekturaren esparru zabala, lurraldearen ulerketatik, xehetasun konstruktibora joan daiteken disiplina esango genuke zabala eta ez zientifikoa edo ez hain zehatza, eta beste alde batetik dendrokronologia, ez? Askoz ere zehatzagoa, zuraren edo egurraren hazkuntza eraztunen
analisia egiten duen disiplina edo zientzia litzatekena, ez? Askoz ere zehatzagoa, orduan, bien batuketa horrek ematen du, pixka bat egiten ari geran, ibilbide hau. Bera ere egon behartzuen hemen, baina arazo batzurengatik ezin izan du hemen egon, eta, ni saiatuko naiz nire alderdia arkitektonikoa azaltzen eta alderdi zientifikoagoa edo dendrokronologiko hori ere azaltzen. Berak pasadit dokumentazioa eta saiatuko naiz maila ematen, esango didazue. Beraz, ikerketa baserrien munduan, eta baserria esaten dut, zurezko egituraren esponente nagusiena, Euskal Herriko esponente nagusiena, zurezko egituretan baserria dela esan genezake, aniztasunagatik lehenengo eta gero kalitateagatik ere, gure ikerketa hauek zentratu dira baserri hauen lanketan, ez? Eta, Gipuzkoako esparruan edo eremuan nagusiki zentratzen dena, nun kokatzen den, Gipuzkoa kokatzen da, Europako zurezko bilbadura egituren eremuaren mugan, ez? Hemen ikusten dugu Jaio Zimmermanen Glossary of Prehistorical and Historical Timber Building liburutik ateratoko grafiko bat, nun azaltzen den zurezko bilbadurekin, zurezko entramatuekin, Europako zein eremu hartzen duen, ez? Europa zentrala izango litzatekena, Alemania, Herbehereak, Belgika, eta bar, eta gure lurraldea iritsiko litzateke eremu horren mugara, ez? Beraz horren barne egongo ginateke. Jaiok esan zuen, glosari honekin saiatu zen, timber egiturak hartzen zituen eremuaren hizkuntza guztiak bateratzea, eta 8 hizkuntzatan egin zuen liburua. Etorri zenean eta ezagutu zuenean hemengo gure ondarea harritu zen asko eta penatu zen ere nola ez zuen txertatu peninsulako hizkuntza bat gaztelaniera ez eta euskera ez zuelako egin, ez? Ikusita hemen genuen ondarean, ez? Eta, ondare horren balio jartzean eta ulerketan sakontzen da ikerketa guzti hau, ez? Zer aztertzen da, ez? Zurezko egiturak, badakigu oso zarrak direla, ez? Gure azterketa mugatzen da egitura horiek zoruaren gainazaletik gora igarotzen diren momentutik aurrera. Eta gaur egunera arte iritsi diren momentura arte. Hau da, lehenengo zurezko egiturak, haien sostenguak zoruan landatuak zeuden, posteak nagusiki, eta euskarri landatu bat edukitzeak ematen digu sostengu handi bat, ez? Honen iraunkortasuna mugatua da, landatu egotean, lurrezeak ustelduko zuten korapiloiek eta gainberan etorriko zen egitura, ez? Orduan, jasangarritasuna edo irauntasunaren alde egitura horiek denborekin azaleratzen dira eta gora pasatzen dira, ez? Eta puntu honetatik aurrera hasiko ginateke gaur egun oraindik zutik ikusten orduko egiturak, ez? Orduan, gure azterketa abitzen da puntu honetatik, ez? Egiturak lurrazalera ateratzen diren momentu horretatik, landapen batek asko errezten du egitura baten sostengua, baina euskarri simple batek asko komplejizatzen du, ez? Behar dugu zurruntasuna azalera horretatik gora edukitzea. Noraino iristen dira egitura hauek eta gaur egun zutik daudenak, noraino iristen dira, ez? Ze garairaino iristen dira. Eta, pixka bat, bide horretatik abitzen da ikerketa guzti hau, ez? Arkitektura zer den, lehen aipatu bezala oso esparru zabala da, eskala oso desberdinak hartzen dituena, eta zehaztasuna
nolakoa, ez, konjeturatan eta hipotesietan mugitzen dena. Dendrokronologia berriz askoz ere zientzia zehatzagoa da, ez? Eta esan bezala zuraren edo egurraren eraztunen askuntzaren ikerketan oinarritzen da. Zuhaitza batek daukan egitura, ezagutzen duzue, barrukaldean eta konkretuki aritzaren kasuan edo gaztainaren kasuan, aztergai diren zurak direnak, barrukaldean gune giharra edo elementu sendoago bat dauka, kanpokaldean zuria edo alburas erderaz esaten zaiona, bukaerako erastun batzuk, eta kanpokaldean azala edukiko lukeena. Urtean zehar, erastun batekin gehitzen zaio bere perimetro guztian, eta zenbatuaz erastun guztiak jakin genezake zenbat urte dituen zuhaitz horrek. Haratago, guk erastun horien askuntza izan duen giroaren arabera, izan duen ezetasunaren arabera, eguzkitzapenaren arabera eta abarrekoak erastun horiek lodiera desberdin bat dute, ez? Eta meteorologiak muga bat ezarri dion zuhaitzei, nolabait ere harreman bat edo erlazio bat lortu genezake erastun guzti horien artean. Beraz, iaia zuhaitz baten erradio batek ematen dizkigun erastun lodiera desberdinak neurtuko bagenitu, barra kode moduko bat atera genezake zuhaitz bakoitzetik, eta barra kode horrek erastun bakoitza koka genezake denboran, urte sasoi konkretuan. Beraz, bizirik dagoen zuhaitz batetik abituta, abitu genezake, azkeneko erastuna noski, bizirik dagoen edo moztu zen momentutik atera genezake, eta atzera, barrakode bat bezala, atzera joango gineteke dagozkion urteekin, ez? Egitura zaharrak nolabait ere haien barrakodeak txertatuz, eta solape minimo bat gertatzen den kasuetan, atzera joan gintezke, eta joan gaitezke atzera botatzen, era horretan, historikoa den zur elementu bat, datatzeko aukera izanez, ez? Abiapuntu horretatik, aurrek urtean, datatu ziren bi baserriren analisia arkitektoniko bat egin zen, ez? Zela baserria, Ezkion kokatzen dena, Ezkio itsasoko udalerrian, 1953 urtean eraiki zena. Eraiki edo gutxienez zuraren mozketa data atera daitek, ez? Hainbat datu, artxiboko datuetatik, jakin izan dugu, moztutze data hori eta eraikitze data iaia jarraiakoa dela. Etxe handi baserrian, Lizartzako etxe handi baserrian, dokumentu bat topatu genuen, eta bertan arotzak eta jabeak, baserriaren jabeak, egite zuten akordio bat edo eskritura batean asaltzen zen, nola basoetatik moztutzen zuten, ze garaietan eta zenbat denboran eraikitzen zuten. Eta urtebeteren bueltan, baserriko zuhaitzak moztutzetik kokatzera arte, urtebete igarotzen zen. Beraz, gerturatu genezake mozketa data hori eraikitze datara, urte baten gora beran izan ziteken. Mito hori, zurak moztu eta basoan urteetan legortzen egoten zirena, ez da hain egia gure ustetan. Dokumento horiekin eta gero Julian Elorza arotzarekin hitz egiten guzti honen inguruan, eta harek esaten zuen egurra moztu eta kokatu eraiki behar zuten. Lehortzen usten bazen,
bihurritzen hasteko aukera zeukala, ez? Eta horregatik josten da hainbeste pieza desberdin dauzka egiturak, nolabait ere josketa hori gertatzeko, ez? Beraz, zela baserriak emate zigun dataketa 1953koa, eta iaia hilabete gutxi batzunen bueltan, Maizgoena baserria Lazkaon 1955eko data ematen zigun, ez? Josue harremana momentu garai horretan ezagutu ginen, eta Josue harrituta esan ziren, topatu dut baserri bat oso zarra, eta beste bat berehala eta oso garai berdinekoak, oso zarrak eta oso garai berdinekoak, animatzen bazara bertara joan eta irakurtzea baserria, marraztera, neurtzera, eta ea zer esaten diztun, ez ditut oso parekoak ikusten, esaten zidan berak, baina, ea zer ikusten dezun, eta lekura joan, marraztu nitun, neurtu nitun, eta konparatu nitun, eta jabetu ginen, baserri bakoitzaren portikoak oso antzekoak zirela. Oso antzekoak eraikitzeko moduan, eta oso antzekoak bere neurrietan ere. Neurriak, zabaleroa, gailurraren altura, zutaben arteko tarteak, eta barrekoak, bereziki atentzioa deitu ziguten oso antzekoak ziren. Orduan, ez dakit, momentuan pentsatu genuen hemen badago zerbait, ez hauek patroi batzuk dira, errepikatzen diren patroi batzuk, eta gero bakoitzak bere iztasunekin leku hartzen dute, ez? Baina badago egiteko modu bat, ez? Dakigu Arotza bera egin zuen edo ez, baina patroia oso antzekoa da, ez? Orduan, bi hauek azaldu zirela eta esan genuen, bueltan, aztertuko ditugu patroi arkitektoniko antzekoak dituen beste eredu bat, eta ea datatzeko aukera daukagun, ez? Eta ea zer ematen digun, eta horrela abitu zen, ez? Ikerketa guzti hau. Patroi horiek, komentatzen dizkizuedan horiek, portiko desberdin batzuen errepikapenaz sortzen dira, ez? Abitzen dira. Portiko horiek, hainbat alditan errepikatzen dira, kasuan kasu, errepikapen gehiago edo gutxiagorekin, baserriaren volumena emango ziola, ez? Portikoak, konzesiorik gabe, konzesio arkitektonikorik gabe, oholtzatuak zeuden, bai fatxadan eta bai barruko portikoetan, nun barneko harrera edo pasillorik egon gabe, ukatuz, eta konzesio guztiz egiturala, sortzen dira nabe moduko batzuk, errepikatuak portikoaren arabera, eta bertan zereala lehortu, tolare bat, sagarra zanpatzeko, eta barrekoak, ez? Goiko solairua plano neutro eta estrato baten gainean, zorutik altxatuta, askoz ere lehorrago eta ireztatuago, eta bekaldean, azalera haundi bat, estalia, preziatua izango zena, eta bertan abereak eta gizonak biziko zirena. Froga egin genuen, eta joan ginen zu Aznabarraundi baserrira, nun adibidez, kasu honetan, Maizgoena bezala, 4 aldiz errepikatzen den portiko bat, horietako 2 masera eta palanka, tolarea hartuko zutena, eta aurrean gehigarri bat, garai bat bezala edo horreo bat bezala funtzionatuko zuen esparrua hartzen zuena, ez? Azpian, portxe bat, behoina portxe moduko bat izango zena, eta hanka batzuren gainean, lehortegi bat bezala funtzionatuko zuena. Neurtu genuen, bertako jabearekin lehendik egon ginen, eta proposatu genion neurketa egiteko aukera hori, onartu zuen, eta ikusi genuen bete-betean 1957 urtekoa zela, ez? Maizgoena 1955, zela 1953, eta Zuaznabar 1957, ez? Hasi ginen josten eta esan genuen, hau funtzionatzen du, ez? Gerora, Mikel Prietoren bitartez jarraitu dugu beste ardatz batean lanean, eta
esan dut, dendrokronologia eta arkitektura nahastu ditugun bezala, beste ardatz nagusi bat faltako litzateke azterketa honetan, eta neurri batean egiten ari garena, litzatekena dokumento historikoen lanketan, ez? Josuentzako eta niretzako konplexua eta arrotza den mundu bat, artxiboena, baino sekulako informazio pila dagoena ere, ez? Eta, bueno, gerora atal hau jorratzen hasi ginen, eta Mikelekin, eta konturatu gara, ja, 1925 uste dut, zeudela, Zuaznabar haundi, Zuaznabar barrena, eta Zuaznabar goiena, 3 baserri. Orduan, ez dakit, bueno, ikerketa pixka bat lanketan jarraitu dezake. Bueno, orduan, neurri batean berotu ginen, ez? Ikusi genuen hau funtzionatzen hasten da, ez? Eta funtzionatu dezake, ez? Lurralde kokapena ere nik uste dut garrantzitsua dela, ez? Gipuzkoako irudi honetan, maiz zela, mendebaldeko baserria litzatekena, maizgoena, Lazkaon kokatzen dena, eta, bueno, 10 kilometro inguru bereizten dituena, eta Zuaznabar Altzon kokatzen dena, ikusten dezue, Goierriren inguru horietan murgiltzen dena, ez? Ez dakigu zergatik, ez gara historialariak, baina, bueno, gune geografiko nahiko konkretu batean kokatzen zen, ez? Aurrek urtean, beraz, esan genuen, benga, goazen ikerketa lan bat proposatzea, eta guk aukeratuko ditugu, patroi horien arabera, baserri desberdin batzuk, 6 konkretuki, nun tipologikoki, neurri eta sistema bera jarraitzen duten, portiko sistema hori jarraitzen duten, eraikuntzako xehetasunak ere gertukoak diren kasuak detektatuko ditugu, eta lurralde mailakoak ere, ez? Pixka bat inguru horietan kokatzen diren baserri desberdinen lanketa bat datuko dugu, ez? Lehenengo sailkapen, 30 unitateko lehenengo sailkapen bat egin genuen, 30 baserriko sailkapen bat, eta horietatik 6rekin geratu ginen, ez? Eta, ikusten dituzuen, arroxaz markatuak, ezkio itxaso inguruan guretzako nahiko potentzialki leku nahiko potentea dena, bertatik 3 baserri aukeratu genituen, mendebalderago Antzuolako Besastegi baserria, Ezkioko 3, Uribar, Aristizabal eta Sagastizabal, eta ondoren Zuaznabar eta Maizgoena inguruan, Aralarreko magaletan kokatzen diren beste 2, Gorostizu, eta beste bat Ataunen barrena, hegoaldera kokatzen den beste bat, beraz, 6 horiek osatuko zuten analisi hori, ez? Bilatzen genduna, tipologia horren zehazketa, eta bilbadura mota horren zaharrenak noraino joan zitezken, ez? Pixka bat, erronka hori beti dago, ez? Eraikuntza zaharrena nun egon daiteken, baino ez hori bakarrik, sistema konstruktibo bezala, tipologia bezala, ere nora joan daitezken, ez? Beraz, hauek lirateke baserriak. Hauek bilatzeko, bide desberdinak, ez? Ja urte asko baserriak ikusten, bilatzen, jende asko, ikusi dezu baserria hau beste hau, zoaz artxibo bat edatzen, gure Gipuzkoa web horritik dokumentazio asko, argazki zaharrak aztertuz, argazki zaharretan oraindik birgaitze obra gabeko argazkiak ikusi daitezke, eta tipologia eta eraikuntza xehetasun konstruktibo askoren datuak azaltzen dira, ez? Orduan, jabe desberdinekin hitz egin eta gero, eta adostu eta gero, egia esan, inongo arazorik ez ziguten azaldu, eta lanketa horretan hasiko ginen, ez? Kronologikoki egindako neurketen azterketa, kronologiko hau izan zen, eta lehenengoa Uribar baserria, Ezkio itsasokoa. Hemen duda
gutxi genituen tipologiaren aldetik eta eraikuntza aldetik, baita lurralde maila ere, bete-betean gerturatzen ginen nahi genuenera, ez? Zela lehendik eren neurtua genuen baserri hori, 1993, eta honen tipologia oso antzekoa izan da esaten genuen, hau izan behar du, ala nola. Kontra zer genuen, agian beti mendi magalaren neurri ertaina batean, altura ertaina batean kokatzen direla baserri zaharrenak, edo alturan kokatzen direla, eta Uribar, bere izenak esaten duen bezala, Uribarran hau oso zokoan edo bailara azpian kokatzen da. Orduan alderdi horretatik, azkeneko baserriak bailara azpian kokatzen zirela eta Uribarrek ez zuen betetzen gehiegi ezaugarri hori, baino konstruktiboki hain nabarmena zen, hain nabarmenak dira bere ezaugarriak nun aztertzeko proposatu genuen, ez? Lehen aipatutako portiko hori, zelaren portiko hartzen dugu eta Uribarren hartzen dugu, eta baino klabatzen ditu neurriak, klabatzen ditu xehetasunak. Gaur egun fatxadak arriztatuak ditu, baserri gehienak bezala, baina oraindik ere honek markatzen digu hainbat zutabetan fatxadako aztarna horiek, ikusten dira harri eta bilbadura horren barne nola saltzen diran zurezko elementuak, portxea garai batean aldetik alde edukiko zuen portxearen aztarna bat oraindik mantentzen zuen, naiz eta denboraren pasalak kota forjatuen kotak aldatu diren, eta bar. Hori kanpotik ikusten dena, baina gero barrura sartzerakoan, duda gutxi genituen, ez? Bertako jabeak, momenturen batean pentsatzen zutenak, barruko portiko horietako bat, momentu batean fatxada izango zena, eta momentu batean gehigarri bat izango zuena, ikusi genuen garbi, ez? Gure hipotesi horretara bete-betean adosten zen, ez? Bilbadura hori, oholtzatua zegona, eta oraindik mantentzen dira, ia 3 urte eta gero, itxitura horiek, bilbadurak, eta bar, ez? Apaindurak, zuren apaindurak, desberdinak, oso ezaugarri konkretuak eta karakteristikoak, ere, erdiaroko zurezko egituratan. Momentu batetik aurrera berpizkundean, Gipuzkoan etzen gehiegi barneratu arkitekturan, baino motibo klasikoak azaltzen dira hauek, hoien aurrekoak dira, erdiaroko irudiak dira. Oinan marrazkiak, 600 urte hoien pasala, harrizko itxiturak, adreiluzkoak, oholtzak, bi bizitza izatera pasadena, eta bizitzaren edo denboraren pasalak nolabait ere arkitektura konkretu batean ere bilakatzen da, ez? Oso gauza nahasia, baina horren atzean existitzen da zurezko sare oso argi bat, nun oso garbi markatzen duen nun zegoen masera, nun zeuden alboetako bi garai edo horre horiek, eta bar, ez? Eraskin desberdinekin ere, denborak eman dizkion eraskin desberdinak, baina oso garbi tarteak oso markatuak direlako, ez? Momenturen batean, eredu simetriko batean, masera edo sagarra zanpatuko zen laukia hau izango zen, eta palanka ontaraino, ez? 4,75 eta 5,7. Neurri horiek errepikatzen dira, baino oso zorrotz esango genuke. Bertan marrazkiak egiten, neurriak hartzen, eta bar, eta neurketa dendrokronologikoa egin zen ere, ez? Kasu honetan, hauek Josuek pasatako dokumentoak dira, Uribarren kasuan 30 lagin aztertu ziren, konkretuki 10 zutabetatik, 8 abetatik eta 2
besoetatik. Patroi bat errepikatu dena kasu askotan oso atzera joaten diren baserriak ez dira bakarrik aritzezko piezak, zurezko aritzezko piezak, eta Uribarren kasuan ere gertatzen da aritzaz gain gaztainezko piezak azaldu dira. P3 eta P4 fatxadako bi zutabe konkretuki gaztainezkoak dira, goitik berakoak. Orduan aztertutako 30 lagin hauetatik, 12 haien artean elkar erlazionatzen dira, eta 116 eraztuneko serie flotante bat edatzen da. Serie hori, erreferentziatu edo konparatu daitekena serie orokorrarekin, orokorretako batekin. Eta konkretuki, 1336-tik 1451-ara joango litzatekena, kasu honetan, ez? Ez luke zuri guztia edukiko, kanpoko azal guztia ez luke edukiko, litzateke azalera iritsiko, beraz, ez genuke jakingo zehatz mozketa data zein izango litzateken zuaitz hoienak. Baina, bueno, aplikatu zorre 25 eta 40 bitarteko margen hori, zuriak izaten duena, aritzean, zonalde honetan, mozketa data 1951-tik 1977ko franjan egon zitekeen. Hori, zientifikoki. Alatare eta ohar bezala, zuaitz gazteak dira, ez dituzte eraztun asko, beraz, zuria ere ez litzateke oso luzera joango. Eta neurketa horien arabera esan genezake 15. mendeko 50 edo 60 hamarkadan kokatu zitekela, baserri hau. Beraz, esan dugu zela bere anaia tipologikoki ikusita 1953koa hau ere bitarte horretan mugituko litzateke, ez? Hemen ikusten dugu gorriz ateratako serie flotantea baserri horretatik eta erreferentzia orokorrea konparatuz dendrokronologoen gauzak, baino badirudi parekatzen direla bi serie horiek eta lagin bakoitzak ze urteetan kokatzen dira, ez? Berdez giharra litzatekena eta grisez zuria izango litzateke. Orduan, kasu horretan, 1951, baino falta zaizkio eraztun batzuk eta horiek estimatzen dira margen horretan, ez? 50-60 hamarkadan koka genezake. Bueno, esandakoak, hemen Josuek utzitako datuekin, ez? Dataketa cronologia flotantea, la albura solamente se conserva de forma parcial en 2 muestras, bueno, ematen diguna margen hori eta bar, ez? Hemen laginak nagusiki taladroarekin ateratakoak dira, baserria ez zegoen obran, beraz ez zegoen zura birgaitzeko elementu soberakinik, eta atera ziren pieza gehienak taladroarekin, taladro huts batekin ateratzen diren horrelako txurro batzuk, zutabe eta abetatik, eta ere mistaduratatik, kajeoetatik eta moztuak asaltzen diren piezak askotan bertan egoten dira, eta konturatu izan gara lan honetan zehar, hoiek ateraz horre datu preziatu asko ateratzen dira. Hau ikusten duzue, zutabe batean txertatua zegoen pieza bat, gainera zuria ematen digun gune bat daukagu, beraz honek zehazten digu, honek nolagite mugatzen digu data, ez? Mozketa data hori. Baserriarekin topatzen garen baserria hau da, esaten ari gara, 1950 urtean bueltan egon daitekena, eta denborarekin egitura guzti hauek pixua hartzen jundira, ez? Zurezko itxitura horiek, nun barruko portikoak
eta fatxadakoak modu berean tratatzen ziren, hau da, fatxada etzen elementu garrantzitsuena, estalkia zen elementu garrantzitsuena, sostengoa ematen diona, estalkia handi bat, eta gero barruan, portiko desberdin horiek, oholtzatuak, fatxadakoa eta barrukoa eredu berdinean, denborarekin ohol hori galtzen joan da, lehen da bizi kanpoko itxiturak, arristatzen joan direnak, eta azken urteetan adreiluarekin eta ohol desberdinekin, eta hartzen duen irudia hau da. Horregatik, askotan topatzen garan, arrizko oinarri bat, gero adreilua, gero oholtza zati bat, konposaketa eta alineazio desberdinetako lehioak, eta bar, horrek ematen digu nolabait ere collage bat sortzen da fatxada horietan, ezaugarri bat, denboraren pasala asaltzen dena, baina jatorrian horrelako irudi bat izango zuen. Pieza horiek, volumen horiek, bereiztuak bilbadura horietatik, eta egitura bera markatzen zuen funtzioa, oso eskutik zijoana. Denborarekin hori galtzen joaten da, eta itxiturak egituratik despegatzen dira, baina hain boteretsua da egitura, eta hain ongi funtzionatu du, nun oraindik irakurri daiteken, bere irakurketa hori. Hipotesiak dira hainbat kasuetan, baina nahiko garbi daukagu horrelako irudi bat eduki zezakela. Ez Uribarrentik ateratako datuetatik, baizik eta beste kasu analogoetatik ateratakoak, eta batetik zein bestetik, iaia Frankenstein moduko bat edatu genezake, ulertzeko nola funtzionatzen zuen horrelako eredu bat. Jatorrian bere funtzionamendua horrelako zerbait izan zitekeen, Beoinean, goiko oinatik hasiko gara, garrantzitsuena izango zena, eta mandio nabarmen bat, kasu honetan sarrera albotik edatzen dena, eta lehen aipatutako maserako tartea, motzena, eta ondoan luzeena den tartea, hor palanka arraldoi bat gertatuko zen, beraz, aktibitate nagusi bat sagarraren zanpatzea izango zen, baina ez bakarrik, azalera askoz ere handiagoa delako. Erdiko bi pieza horiek, sagardo gintzarako funtzionatuko zuten, sagardoak pilatzeko, eta bar, eta bi alboetan, Uribarren kasuan, bi garautegi, bi garai, bi horreo txertatuak izango zituena. Alderdi batean hegoaldera keatoki moduko bat, hor aztarna batzuk esaten diguten zeharkako itxitura bat bazegoela ere, eta hori gertatzen da Zelan, hori gertatzen da Uribarren, eta hori gertatzen da beste kasu batean, Saleten ere, ondoan daudenak eta eredu berdina dutena. Eta Beoina berriz, nire ustez ez hain garrantzitsua dena, maserazpia eta torlojua tolare aktibatuko zuena, bizitokia alderdi batean, kehetokiaren azpian, eta ikulua eta sagardoa biltzeko lekua. Ez ikusten duzu, Beoinean esparru itxia askoz ere mugatuagoa, askoz ere txikiagoa, ze bi alboak portxe moduko batzuk izango zituen. Garai bat balitz bezala, horreo bat balitz bezala, hanka batzuen gainean, ongi arnastua, zer goien zerealak, garia eta barrekoak lehortzeko leku bat izango zuen. Uribarren, gainera, 1600-1700 garren urtean, errota bat bazuen, eta ez dakit, aditzera ekarri aldigu, bertan sigortu daiteken zerealak eta bar, bertan jaso zitezkela, ez? Bueno, Uribarrekin bukatzeko, bestela luze jungo dau. Gorostizu. Ezkioko ingurua uzten genuen eta Aralarrazpira joaten ginen, Zuaznabar eta Maizgoenaren tartean kokatzen zen baserria. Lehenengo irudia ezagututako, gaur egun dagoen bezala, baserria areatua eta zuriz azaltzen den baserri erraldoi bat ikusten da, baino
barruan ikusiko bagenu, ikusten badegu bere egitura berriz ere patroi berdina, ez? Zutabe batzuk, goitik berakoak doazenak, 6 tarte osatzen duena, zutabeak elementu egitural nagusi bezala, ligazoi horizontalak josia zutabe arte guztia, eta plano bat edatuz zurruntasuna emateko errezumak asaltzen direna, ez? Honek, aurreko kasuaren oso antzeko, ez hain berdin, baina oso antzeko egitura bat, errepikatzen dena hainbat aldiz, ez? Gaur egungo irudia, berriz, horren gainetik, nolabait ere, borratzen digu irudia, hau ez? Egituran den irudia, baino garai batean ez hain berandu, gure Gipuzkoa web orrian aurkitutako argazki hauek ekartzen digute aditzera zutabe hoiek nola fatxadan ere asaltzen diren, eta oraindik zonalde batzuk oholtzatuak, beste batzuk arriztatuak, zutabe artean, eta kontatzen digute hemen zuraren egitura nagusi eta potente bat ere egon zela, ez? Nahiko garbi genuen hau ere, tipologia horretan sartzen zela, ezagutzeko eta iristeko nahiko lan eduki genuen, eta nire aitaren bitartez, ezagutzen zuen bertako jabea Miguel, orain dela urte bete hil zena, gainera, bertan bere larretan, behiak alokairuan usten ziona, eta haren bitartez iritsi ginen bertara, egia esan oso konplejo izan zen, eta benetan barrura sartu ginenean harritu ginen, ez? Nik ez dut ikusi neurri honetako besorik bestelako baserri batzuetan, ez? Beso hau, ez dakit eskala hartzeko hori pintza bat baldin bada, 40 zentimetroko eskuadria daukan beso bat, benetan erraldoia. Erdiko 3 posteak biltzen dituen horkila moduko hau oso karakteristikoa ere, modu horretan, barruko planoan ere oholtzatuta saltzen den bilbadura hori, betiko sistema triangeluar horrekin, bihotzetik azalera ateratzen dena, desgajatzen dena zura, bete-betekoa kasu honetan ere. Eta dataketa, 26 laginetatik, 26 lagin lortu ziren, Bernia, Zutabe, Abe, Gapirio, Beso eta Oletatik, eta bertatik, hauetatik, 10 laginek osatuta, serie flotante bat lortu zen 122 eraztunetakoa. Lortu zuen erreferentzia orokorrarekin korrelazionatzea, eta, pieza desberdinak emandako datuak, ikusten duzue, bukaerako neurketak, grisa saltzen ez denez, zuririk ez dauka, baina 1917, era joango ginateke, beraz, 122 eraztuneko serie horrek, 1217 eta 1218 bitartean kokatzen da, ez? Ez zeukanez zuri osoa, gehitu bartzitzaion mozketa datarako, inguru honetarako estipulatzen den tartea, eta 1241, 1271 bitartean egongo ginateke, kokatuko ginateke. Aurreko kasuan pare. Kasu honetan ere, ohar bezala, zuhaitz gazteak dira, ez dituzte eraztun gehiegi, beraz, zuria etzen oso handia izango, eta 40 edo 50 hamarkadan kokatu ziteken baserria, edo gutxienez mozketa data, 40-50 hamarkadatan kokatu zitekena. Bere oinak oso nabarmenak ere lehen aipatutakoa, ez? Masera,
lehen esandako neurriak, 4,75 ardatz artean, 5,70 palankarena, eta kasu honetan gehigarri bat izango zuen 5 ingurukoa izaten zena garaiaren tartea, ez? Gutxi gora bera. Denborarekin gehigarri bat izan zuen atzekaldean, eta albo batean bi bizitza bezala ezagutu, edo gaur egun oraindik dago, naiz eta inorrez den bizi, bizitza bat albo batean, ikullu eta bizitza alde batean, eta bestean aurrekaldean bizitza eta ikullua atzekaldean, ez? Gutxi gora bera erditik moztua agertzen dena. Agian, goiko bi berniak jasotzen duen pieza trapezoidala, ikusi deten handiena agian baserri honek izango du, bat 15ko bizkarra saltzen duena tarte horretan, eta gaur egun oraindik ikusi daiteke. Hemengo poste hau, 70, bider 50eko eskuadria 8 metro eta pikotan. Benetan, zurezko alarde bat dauka etxe honek, eta nahiko ondo mantentzen dena neurri batean. Hainbat poste desagertu dira, goiko solairuan masera eta palanka zertzena nabarmen ikusi daiteke, naiz eta momentu batean ere solairuaren kota aldatu zen, mugitu zen. Baina nahiko egoera honean dago oraindik. Aurreko kasuan bezala, gure hipotesia artean ere bere funtzionamendua aurrekoaren pare kokatu genezake, ez? Behonean, esan da bezala, goiko oinetik hasiko gara, baino masera eta palanka, sagarrak eta bestelakoak biltzeko, eta tarte bat kehetzeko produktuak, pieza estali bat, eta aurrekaldean garai bat izan zitekeena, aldetik alde, oholtzatua egongo zena. Behan, bizitzeko lekua zonalde batean, maserazpia, ganadua, sagardorako lekua, eta aurrekaldean portxe edo tarte bat. Besteen oso antzekoa, bereizketa nagusiena ez dela albotik gertatzen mandioa, baizik eta atzekaldetik. Zergatik, ez dakit, badirudi magalaren kontra dagoela, eta kotak zuzenean eduki zezakela sarrera bertatik, baino kotak argia saltzen dute horretzegoela lekurik. Eta atzekaldetik edukiko zuen mandio bat, arrapala bat, eta atzekaldetik gertatuko litzateke hoietarako sarrera. Horrela izan da, aukera ematen digu altura pixkatxo bat jeisteko, hau da, ligazoi arte bat gutxiago edukitzeko. Oso garbi ikusten da konparaketan pieza batzuek besteekin. Beraz, bi eredu izango genituzke, nun mandioa albotik gertatzen den, edo mandioa atzekaldetik gertatzen den. Aralarraldeko baserriak atzekaldetik gertatzen dira, Maizjoena, Zuaznabar, eta Gorostizu, eta Ezkioaldekoak, tipologia honetakoak, albotik. Kronologikoki, hegoalderago joaten gara, Ataun aldera, eta, ikusten duzu hemen, garai bateko irudi bat, argazki bat, nun esaten zigun, garai batean ere, oholtzatua zegoen, fatxada batekin topatzen garela, ez? 6 tarte berriz, ligazoi batzuk, errezumaren bat, pistaren bat ematen zigun, ez? Eta, nolabait ere desfokalizatzeko lehenoko bi eredu horietatik, ea zer ematen zigun. Ezagutu genuen, Arindo Ronsororen dokumentu bat, el maderamen en las construcciones de Ataun, eta bertan aipatzen zuen bere eraikuntza 17. mendean. Baina, dokumentu askotan topatutako dataketa eta gero neurketa dendrokronologikoak ematen duena asko bereiztu izan da, eta esan genuen, guazen froga bat egitera, ez? Ea zer ematen duen. Berriz ere errepikatzen zen sistema berdina, egia da hemen kasu honetan oso garbi azaltzen zela harrizko zokalo bat lehenengo solairuan eta bertatik abitzen zela egitura.
beste baserrietan gaur horrela irakurri daiteke, baino hainbat aztarnak esaten zigun, beraino jaisten zirela zutabe batzuk. Hemen oso garbi amaitzen zen lehenengo solairuan. Baina, bueno. Hemendik bera nabarmen arrizkoa eta goiko solairuan elementu desberdin batzuk zurezkoak arrizko horma horien tartean asaltzen ziren, ez? Eta betiko nasketa hori, harria, adreilua, zura, eta bueno, pistaren bat ematen zigun, ez? Barruan, besoek eta miztadurak, eta antzeko eredu bat eduki zezaketen, baino asko harritu zigun oso erregularra zela zutabe artea. Hau da, lehenengo, bigarren, hirugarren eta laugarren arteak garbiki berdinak ziren eta ez zegoen prensako tolare baten arrastorik. Aurreko kasu guztietan beti sagardo, prentsasko palanka bat topatu izan dugu. Eta hemen ez genuen topatzen. Orduan, bereizketan nabarmen bat bazegoen, baina ez genekien, nun kokatuko litzateke eta neurketa aurrera egin genuen. Bertatik, 20 lagin eta 120 eraztuneko serie bat. Oso zurra, pieza bakoitzak eraztun asko ematen zituen, beraz neurketarako asko ere aproposagoa, ez? Eta bederatzi hoietatik, 180 eraztuneko seria lortzen zen. Neurketa horietan, ja zuzenean, mozketa data, ze zuri osoa asaltzen zen pieza batzuetan, eta 1680 joaten gara. Beraz, Arindorron Sororen idatzia bete-betekoa litzateke. Arek esaten zuen 1688ko baserria edo egitura, eta Josueren dataketa 1680an kokatzen du. Beraz, nik uste dut 2 urten gora bera eman aldiogula, beraz, Juan Txiki oso zehatz asaltzen da bere neurketa horretan. Eraztun segida eta mozketa data 1680. Aipatzen nizuen Juan de Arindorron Sororen idatzian hori asaltzen da, eta pista bat ematen zigun, behintzat, zergatik neurri horrokorrak eta irudia eredu zarroietan kokatu zitekeen, eta hartzen badegu Sariarteri buruz hitz egiten duen atalean, harinen dokumentu horretan, esaten du, en el año 1688, en las bases establecidas para la reedificación de Sariarte, garaikoa dago hemen, baina azpikoa da, es levantado sobre 35 postes y tal. Orduan, birgaitze bat dagoeneko eta zerbaiten gainean birgaitua zegoen. Beraz, egon ziteken birgaitua aztarna zahar horietako baten gainean. Hori oso hipotetikoa da, baina behintzat baserri eredu hau emate zigun eta deskartatzen digu. Tolarerik ez badu eta lehenengo solairu guztia arrizkoa bada, ez goaz tipologia horretara edo 15. lehenengo erdiko tipologia horretara, aldentzen zaigu pixka bat. Ezkiora bueltatzen gara, Sagastizabal, eta kasu honetan ere, neurriak berdinak, oso eredu bera, zabal eta luzera, zutabe arteko tarteak, 6 eta bar, plano lehenengo solairu abstrakto bat eta behoin askoz ere irregularrago bat, adostua topografiari eta bar. Baina barrura sartu ginen eta berehala konturatu ginen hau birgaitua zegola. Ligazoirik ez, errezumarik ez, eta ja sistema portikatu bat bezala funtzionatzen zuen azkeneko baserri
belaunaldi baserriek bezala, ez? Beraz, ikusten genuen hemen aldaketaren bat egon zela. Gainera, birgaitutako piezak ere ikusten ziren, ate honen dintela eta alboak osatzen zuen posteak eta zurak neurriz kanpokoak, mistadura desberdinekin eta bar, eta esaten genuen, hau berrera habilita dago, momenturen batean berriz ere erabili diren piezak izan dira, datatu genituen edo saiatu ginen horiek datatzen, baino oso erastun gutxi ematen zuten azalerarako, beraz dokumenturik, daturik ez zuten ematen. Eta barrukaldean, esan da bezala, iaia mistadurarik ez eta zutabetan ez ziren ikusten kaje horik eta bar, aldatua egon zela ikusi genuen. Dataketa gertatu zen, birgaitu zitezkelako pieza eredu zarrarekin, baino oso dataketa txarra eman dio. Josuek ez luke esango ere, baino uste dut bere hipotesietan 17. mendeko bukaeran egon zitezken egitura, baina neurketa oso txarrak, ezin direnak zehaztu eta ezin daitezkenak konkretatu. Baita ere, jasoak zituzten momenturen batean oholtza bezala izan zuten oholtz batzuk, ez? Antiguan olakoak topatu ditzazkegunak, eta esan genuen, baserriak ez digu datu gehiegirik emango, baino agian jasota dituzten holtza hauek balio dute, ez? Eta irekidura horiek eta bar oso karakteristikoak izan da, baino neurketarik ez zion eman, ez? Orduan, kasu honek, Sagastizabalek ez zigun dataketarik eman, nahiz eta zaigun iruditzen datu gehiegirik aterako genuenik, ez? Zutabeak beraino iristen ziren eta arrizko garai bat izan zuen nabarmen nun hartu zuen behoin gehiena. Eta goiko aldea, atzekaldea biltegi moduan geratu eta goiko solairuan gelak eta espazio erraldoi banatzaile bat haientzako, ez? Arkitektonikoki polita eta eredugarria, baino oso galduta bere aztarna, eraikuntzako aztarna horiek, ez? Ezkion jarraitzen dugu, itsason jarraitzen dugu kasu honetan, eta oso baserri interesgarria Aristizabal. Aukeratutako guztietatik patroi zelak eta maizgoenak emate ziguten patroia hemen bagenekien patroi bera etzela, ze asimetrikoa ikusten genuen baserria, ez? Ardatzetik euterara, hegoaldera, 3 tarte asaltzen zituen, eta barrukaldea 2 berriz, ez? Beraz, esaten genuen, edo variante bat da, edo bereizketarik edukiko du, ez? Bueno, ikusiko dugu, barrura sartzeko aukera, eta hemen ere, zabaldu ziguten, eta oso atsegin izan zen. Gainera, esan barra dukat, baserri honek atmosfera oso potentea zeukala, zurezko egitura bat, eta neurketak eta neurriak hartzen oso leku atsegina zen. Pixka bat txikiagoa besteak baino, guztia zureztatua, eta oso nabarmen asaltzen ziren ere, berriz ere, kaje horiek, mistadurarenak, baina elementu partikular batzuk asaltzen ziren, ez? Adibidez, beso bikoitz horiek, zapata 2 abe jasotzen zituen zapata bai, baina bikoiztua, apaindurak, zapata buru horien apaindurak, oso ongi landuak, zura oso ongi mantendua, eta miztadurak ere oso argiak, ez? Berehala ikusi genuen, eraikuntza sistema aurreko ereduen kasua zela, baino kasu honetan jatorria ulertu genuen simetrikoa zela, eta momentu batean harriaren garaia iritsi zitzaionean albo bat harriarekin luzatu zutela. Baina jatorrian etxea 2 tarte albo bakoitzera izango zuen.
bitarte, eta zurezko egitura beraino iritsiko zen, ligazoiak aldetik alde, zutabe buruen korapilotik horizontalean, eta errezuma batzuk nolabait ere plano hori edatuz. Sistema konstruktibo bera, nahiz eta tipologikoa ez izan berdina, zerbait txikiagoa. Tolarea mantentzen zeukan, beraz hori datu garrantzitsu bat, eta garai batean zurezkoa izango zena, gaur egun arriztatua, arkute, rebajatu oso ongi eta oso landu batekin. Portxeak ere aditzera ekartzen zigun, garai batean ere portxea izango zuela, baino lehen esan da bezala, hemen dugu, gaur egungo portxea, narkoan arrankeak markatuak pieza batekin, arko rebajatuak, eta barruan sortzen den portxea oso ongi zaindua. Gainera, hainbat zutabe moztuak, momenturen batean beraino jetxiko zirenak, baino xehetasun horiek markatzen ziguten, kontatzen digute zurezko egitura beraino joango zela, eta seguraski hau zurezko portxe bat izango zela, bere momentuan. Jatorrian, ikusten duzute, masera, bere neurriekin, eta palankaren tartea, jatorri batean, seguraski, etxearen neurria, jatorrizkoa, hemengo hau, izango genuen. Eta harria iritsi zitzaion garaian, atzekaldeko tartea motzagoa delako, eta albokoa asimetrikoa delako, gehitu zitzaion pieza hau. Gune domestikoa izango zena. Gehiketa bat, 16. bukaera aldera, 17. hasieran, edo izango zuen moldaketa nabarmen bat, baino zurezko baserri bat izango zena. Orduan, bueno, froga interesgarria, elementu desberdin, sistema konstruktiboaren elementu desberdin batzuk esaten ziguten beste tipologiaren parekoak direla, baino, ea nun kokatu zitekeen, nun egon zitekeen bereiztasuna. Aristizabalen 22 lagin hartu ziren taladroarekin jasotakoak berniak abe eta zutabeetatik. Hauetatik erreferentzia konparaketan etzen besteak bezain ona izan, baino erreferentzia orokorrarekin, baino beste kasu konkretu batzuekin ongi ematen zuen, oso ongi ematen zuen. Eta harritu ginen, guztira 81 eraztun lortu ziren baserriaren seriean, eta mozketa egurrak 1380 zijoa zen. Etzen zurira iristen, baino giarrasko ez zuten moztuko, beraz oso gertu ibiliko zen, seria beraz 1310-tik 1380-era, eta neurketa post-QM esaten zaiona, handik atzerakoa izango zena, baino jakinda giarrasko ez zutela galduko, tontoak ez zirelako, materiala alperrik ez ziren galtzen ibiliko, 1380 ingurutik zuria gehitzea emango digu 1230 asko jota. Beraz, ia aurreko tipologia horien kasuan, baino atzeragoko eredu batean egon gaitezke. Pixka bat txikitxoagoa, besteak baino, eredu konstruktibo oso antzekoa, eta guztia garai batean zurezkoa izango zenaren kasua. Beraz, zaharrenetako bat, baserri zaharrenetako bat, eta aurreko kasua baino gehiago. Beraz, tipologia, suposatu genezaken bezala, ez zuten tipologia berea erabiliko beti, zeuden tipologia desberdinak, eta eraikuntza sistema bai markatzen digula, eta egiteko modua oso nabarmena. Eta ikerketaren azkeneko kasua, Besagasti baserria,
Antzuolan, Ergara ondoan kokatzen da Uzarraga auzoan, eta bueno, irudi hau gaur egun ez duena, birgaitua dagoelako, baino kontatzen zigun ere gauza bera. Orain arte aipatu dizuedana, zutabea goitik berakoak, konsolidatua harriarekin behe-oina guztia, oholtzatua, eta bar, eta bar, eta bar, ez? Mendealderaen azaltzen den kasua, izango zen hau, eta bueno, sistema oso antzekoa. Fatxada eta lehenengo portikoaren egiturak, orain arte ikusi dugun gauza bera, ez? Portikoen errepikapena, ligazoiak, errezumak, eta bar, eta bar, eta bar. Honek bai zuen bereiztasun bat, tolarearen aztarnak azaltzen dira, hemen sobigainoak jasotko zituen abea, atzekaldean horman landatuak ikusten dira bi sobigaino gainera, hemen ikusten duzue, baino ez dira agertzen, masera hori ez da agertzen oinaren erdian, eredu simetrikoa ez du, albo batera saltzen da. Tarteak mantentzen dira, maserarena eta palankarena, baino alderdi bat mugitua. Julian Elorzak birgaitu zuen baserri hau, eta galdetu genion, hau horrela topatu zenuen, edo zuek egindako moldaketaren bat, ez, hori horrela zen, eta guk egituraren piezak bere lekuan kokatu genituen, harritu zigun asko. Bestela patroia oso antzekoa. Zabaleroan agian pixka bat motzagoa besteak baino zer gutxi, eta berriz ere errepikatzen zen, masera, palanka, eta tarteko pieza bat. Aurreko pieza bat. Baserria gaur egun horrela dago, birgaiketa bat izan du, baino itxiturak eta bar eduki gabe, ez? Ez da bertan jabea bizi eta baino erabili bai, baserriko lanak, baratza eta barreko kontuak. Orduan egitura biztan dauka, nun ematen digun irudi oso argia zein den bere bilbadura hori eta nola funtzionatzen duen, ez? Azpiko portxea eta bar, eta bar. Baserri hau izan zen Euskal Herrian edo Gipuzkoan behintzat lehenengo eredua, lehenengo kasua, nun guztiz desmontatu, garbitu eta berriz ere bere lekura eraman zen. Orain artean ez zuten egin, eta kontatzen zigun Julianek, berarekin egin genuen bisitatako bat, eta kontatzen zigun nola egingo dugu, eta orduko aldundiko arkitektoek ez tek lortuko, oso zaila izango da, eta ingo diau, eta lortu zuten, eta nik uste handik aurrera, igartu beitin egin zen birgaitzea hemen hasi zela, ez? Eta oso interesgarria, baserria oso garbi ikusten delako egitura guztia biluztua dagoela, ez? Eta ikusten da, ze egoeratan dagoen. Ikusten dugu, banaketak ez du elementu berezirik, bere horretan dago. Eta neurketak, 24 laginetatik 4 laginekin egin zuen serie bat, nun hauetako 4 zutaberekin egin zuen seria, eta hauetako 2 gaztainezkoak zirela. Berriz ere errepikatzen da, gaztainaren erabilera, baldin badauka etxeak, zaharra izan daitekenaren datu nabarmenago bat ematen digu. 24 laginek, 58 eraztuneko serie bat lortzen genuen, eta ikusten dezute hemen ere, zuriri gabe, baino 1919, ere oso atzera joaten gara. 1372tik 1919ra joango ginateke, zuririk ez dago, beraz, datazion poskuen, beraz, handik aurrerakoa izango da, ez? Baina hori, ulertua eta interpretatuz gihar gehiegirik ez zutela alperri galduko, horri gehituko bagenio dagokion albura edo zuria, 15. mendearen lehenengo erdian egongo ginateke.
Gainera, baserri honetan, bi miztadurak, zutabean ateratako bi miztadurek, aztertuta oso datu berezia eta oso datu zarra ematen digu. 1315eko datak, bukaerako data ematen digu. Zuririk gabe, baina 1315, oso atzera. 40 urte, zuriaren gehiketa gehiena emanda ere, 1355 garrenean topatuko ginateke. Orduan, zer litzateke, ez? Berrerabilitako pieza bat, beste baserri edo eraikuntza batetik, edo baserri, bertan zegoen baserri zar baten aztarna, ez dakit, asko harritzen digu ere tolarearen kokapena, ez dela ohikoa besteekiko, baduela bereizketaren bat, orduan agian hor egon ziteken beste eraikuntza bat, agian tolarea eduki zezakena, eta momenturen batean birgaitze bat izan zuena, baino birgaitzea zarra ere, 1400 eta 50 inguruan izan zitekena. Pista bat ematen digu, ja hor dagoeneko zerbait bazegoela, ze Antzolako baserriak eta errotak liburuan, azaltzen da idatzi bat, nun 1381an, bertako Antzuolako baserri desberdinetako jabeak idatzi bat egiten dute Bergarara itxasteko, eta bertan ja asistitzen da Besasti izeneko baserri bat, nun bere jabeak Martin Juanes de Besagasti den. Orduan, 1380 urterako existitzen zen eraikuntza bat bertan Besagasti izenekoa. Orduan, ez dakit, izan zitekeen horratzetik egotea, ez? Daturen bat, hasiko ginateke oso atzera joaten, ez? 15. mendearen erdian gaude. Espero genezakena, baina askoz ere atzerago. Eta, gaur eguneko irudia, eta birgaitzaren aurretik zeukan irudia, ez? Nola izango zen, aztarna bat, oholtzatua aldetik alde, eta goitik bera, eta gaur egun, itxitura hori gabe, amaitu gabea, baino pista izugarri ematen dizkigunak, ez? Bueno, eta azkar amaitzeko, hau izan zen egindako ikerketa lana, aukeratutako 6 baserriek emandako datuak, ez? Biletzen genuen baserri zarra, eta ea tipologia hori adosten zen guk ateratako horrekin, datuak ezin hobeak izan dira, Sagastizabalen ez genuen asmatu, eta Sariarten ere, ez genion kasu egin Arin Dorronsorori eta egin behar genion, baina beste lako datuetan oso atzera joaten ginen, ez? Horretaz gain, Aldundiarekin daukan hitzarmena Arkeolan Fundazioak, birgaitzepean dauden baserrien neurketa ere egiten jarraitu du Josuek, eta bertan bi datu oso esanguratsu atera dira, ez? Bat, Txuinezar, Orexako Txuinezar baserrian, nun 39 laginetatik, 170 eraztuneko serie bat lortu duen, eta bertan, eraikuntza data bat, 1689tik 1626ra ematen dio, ez? Eta, nahiko nabarmena ematen du, baino atera ditu bertan datu batzuk, birgaitu edo berrerabilitako pieza batzuk, azaldu dira bertan, nun eraikuntza oso atzera joaten den. 1227, 1227, 1227 bitartera, ez? Hemen oso polita dauden datuak, ze baserria gaur egun tolarea dauka, baina prensa zuzenekoa, torloju batzuekin egindakoa, eta agian hasten zaigu honek kontatzen pixka bat noiz hasten diren torlojuzko palanka horiek sortzen, ez? 17. mendearen bukaeraren bueltan, ez? Eta amaitzeko birgaitze prozesuan dagoen beste baserri bat, Errezilgo Loidiazpikoa baserria,
errepide ondoan dago, Errezildik Azpeitira bidean dagoen baserri bat, eta, lehenengo neurketetan aukera izan dut birgaitzea jarraitzeko, Maite Leturi arkitekta eramaten ari dena, eta, gertutik ezagutu izan dut prozesu guztia, eta egia esan datuak ere oso esanguratsuak kasu honetan, ez? Birgaitu berri den fatxada nagusiaren irudia da, elementu desberdinak, harria, zurezko bilbadura bat, eta holtzatua dagoena, jatorrian irudi oso antzekoa edukiduna. Bertan, ja, asaltzen ziren elementu batzuk, betiko lehen aipatutako bilbadura, zurezko bilbadura hori, holtzatua gainera, eta tartean, fatxadaren artean, tarte hori, ez? Lehenengo golpean, esaten genuen eta pixka bat baldintzatuak tipologia honengatik esaten genuen ez, hau barruko portiko baten itxitura da, ez? Baina berehala marrazkiak ikusita, berehala ikusi genuen orientazio aldaketa nabarmen bat zeukala, ez? Habe hauek alineazioa eraldatzen zutela, beraz, hau gehigarri bat bezala ulertu zitekeen, ez? Birgaitzeak ematen duena da, nik uste esku hartzea handia eta txikitzen dula egituraren zati asko, erdi bidean dauden pieza asko birgaitze batean deusestatzen dira eta galtzen dira, baino era berean tripak oso garbi ikusten zaizkio, ez? Orduan, estalkiri gabe, argiztapen guztiarekin, eta egitura benetan espektakularra daukan egitura da, ez? Piezen dimensioak, erraldoiak, kasu honetan ere, hiru zutabe goitik berakoak, gaztainezkoak, eta baserri honetan, konkretuki horiek dira espektakularrak. Irudia birgaitzeko plano batzuk, ikusten duzue, oso xehetua guztia, oso garbi ikusten da, baina bilbadura hau, azterketan eta ikusita bilbadura hau honekin etzen berdina. Honek batasun irudi bat askoz ere handiagoa hemengo hau baino, hemen ostiko vertikal horiek itxitura edo leiho batzuk osatzeko asmoa dute, bilbadura bat jostea baino, hemen horizontal horiek nagusitzen dira, bestea baino, irakurketa behin eta berriz aztertua eta ikusita egin daiteken irakurketa bat, ez? Berriz ere, masera hori, bi bernia parearekin, azpiraino joaten direnak, eta oso tolestua, oso okerra guztia, baina oso nabarmen ikusten zena. Eta, bertatik, hiru zutabe horiez gain, gaztainezko hiru zutabe horiez gain, egitura zurezkoa, eta hol batzuk ere pagoazkoak, faguskoak, bertatik 8 lagin serie berdinean sartzea lortu zuen, eta naiz eta eraztun gehiegirik ez eduki, nahiko fidagarria den neurketa konparatuz beste eredu konkretu batzuekin. Erreferentzia orokorrarekin ez dio ematen, ez dio ondo egi ematen, baina beste erreferentzia konkretu batzuekin oso zehatz ematen dio. Orduan, berak, Josuek esaten du ez dela guztiz zehazteko data, baina nahiko argi ikusten du bere eraikuntza data, zuzenean iristen garena, eraztunaren bukaera, zuriaren eraztunen bukaerak asaltzen dira, beraz, eraikuntza data 1911 urtera joaten da. Litzateke Gipuzkoan datatu den baserri zaharrena, zehatz izan da. Eta naiz eta
la datación obtenida no puede considerarse como concluyente, berak esaten du, hori, pixka bat, nik uste dut aurten ere egin nahi duela beste tentatiba bat, beste neurketa bat, ikusteko, zehazteko, neurketa hori pieza desberdin batzuk gehiago hartuz, baina, bueno, egon gaitezke Gipuzkoako baserri zaharra datatu den baserri zaharraren aurrean. Modelizazio bat eginda, Maiteren marrazki hauetan ikusten da garbi ez, garai batean izan zitekena, errepikatzen da berriz ere ez, masera eta beste tarte bat palankarako, guztia zurezkoa, ez da hain zabala hasieran aipatzen genuen tipologia hori bezala, lau tarte dauzka, eta iaia esan genezake mugatu zitekela tolare baten perimetrora, ez? Tolareak eskatzen duen perimetrora, bertan biziko ziren noski, eta baino, bere erabilera ia nagusia tolarearena da, ez? Momenturen batean, 17. mendean, seguruenik, gehitzen zaio tarte bat, eta arristatzen da oinarria, eta ez? Pistaren bat bagenuen, baserri hau zaharragoa izan zitekela, eta Borja Aginagalderekin hitz egin genuen momentu batean, eta arek pasazizkigun datu batzuk garbi esaten zuten, bertako eskribau batek, bertan bizizela, eta 1957 urtera joaten ginen, ez? Oso atzera. 1911 atzerago dijoa oraindik, ez? Lehenago bera komentatzen zidan bezala, no, es que sería su abuelo, no, el que ha hecho el caserío. Bueno, seguruenik bai, ez? Baina, oso egitura zarra. Eta gaur egungo irudia hori litzateke, ez? Bueno, hau litzateke, pixka bat, azterketa orokorra, Josuek amaitzeko, konklusiones del estudio dentro cronológico bezala aipatu du, eta, aipatutakoaren laburpen bat, ez? Baina, bueno, 6 kasu horietatik, lau doaz 15. mendearen lehenengo erdira, haietako 2 17. mendean geratzen da, beraz, tipologia, esaten genuen tipologia hori oso nabarmen, ez 15. mendeko lehenengo erdikoa, baizik eta 15 urteren gora beran kokatzen den tipologia bat da, ez? Askoz ere handiagoa beste kasuak baino, askoz ere pieza potenteagoak, apaindura nabarmenagoak, zerbait kontatzen digu, ez zerbait gertatu zen 1945, 1960 bitarte horretan. Gainera oso garai konfliktiboa, nun Aide Zaharrak oso garai gatazkatsu bat sortzen ari zen omen ziren lurraldean, eta justu asaltzen dire eraikuntza hauek, ez? Orduan, ez dakit, hor historian gaur egun mai gainean ezarrita dagoen historia tarte horretan ez dago dator bat, ez dakit pixka bat, eragiten digu hor aktibitate ekonomiko bateri lotura dauden pieza batzuk direla, ez? Iruditzen zaigu, ez? Konstruktiboki, sistema korapilo oso konkretuak, pieza oso konkretuak, materiala aritzezkoa, baino geroz eta atzeragoa joan, gaztainaren elementua edo pagoa saltzen hasten zaigu, beraz, badago material aniztasun bat, eta bar, aipatutako guzti horiek. Amaitzeko, ez dakit, ikerketa, neurketaren mundua eta arkitekturarekin nahastu, gehi artxibo historikoetako dokumentazioarekin nahastuta, ikusten dugu berri asko ematen dizkigula, ez? Orain artean landu dugun lurraldea, hemen Goierri aldekoa izango da, baina ikusi ditugu, Errezil inguruan asaltzen zaizkigula oso datu zarrak, Orexakoa ere, inguru honetan oso zarra ere, ez dakit, frente asko iriki daitezke pixka bat horren irakur lanketan, ez? Patxi Larrañaga hemen dagoena, Bergarako baserrien inguruan lantzen ari da, Larun baserri baino gehiago daude, artxiboko dokumentu pilo bat asaltzen dira, oso atzera joaten direnak, Aierdi Azpikoa,
1380 pikon, esaten du Fundación de Casería, esan edet, badaukagu hor fronte bat irekia, ez? Zubieta inguru horretan ere, baditugu detektatuak, beste baserri, tolare baserri batzuk, ere irudi oso zarra eduki dezaketenak, Errezil, Azpeitia, Aratzerreka, inguru horretan ere beste tipologia bat dago, beraz, bueno, uste dut, lanketarako ardatz asko zabalduak daudela, eta, bueno, eta amaitzeko kontatu, pixka bat dokumento datu guzti hauek, etorri ziren Alemaniako adituei azaldu genien, eta datu hauek azaltzerakoan asko harritu ziren, ez? Europan datatu den eraikuntza zaharrena 1250koa omen da, eta Holandan dago, ez? Eta brometan esaten zigun, asko gerturatzen ari direla neurketa hauek bertara, ez? Orduan, bueno, ez dakit, iruditzen zitzaion oso apasionanteak esatezun berak, ez? Pixka bat datu interesgarriak, orduan, bueno, jarraitzeko aukera daukagun eta zerbaitetara iristen garen. Bai. Bueno, eskerrik asko Ibon, benetan plazer bat izan da, gure artean izatea, eta bueno, baserrien misterioari buruzko hauek entzutea. Eta bueno, denbora daukagu gaur aurreko baino lasaiago gabiltza, osea galderarik norbaitek balen badauka, esperatzen Ibon preste egongo dela erantzuteko. Yo sí me animo a intervenir, sí. Yo estoy entusiasmado con esto que estáis haciendo, obviamente, sí. Pero me voy con más dudas de las que traía, y eso no sé si es bueno. Me voy con más dudas de las que traía, y eso no sé si es bueno. Yo creo que tenemos que felicitarnos todos por el trabajo que está haciendo Josué en este momento, porque lo veníamos reclamando hace más de 30 años, poder datar mediante dendrocronología todas las estructuras históricas de madera de las generaciones más antiguas que tenemos en los edificios, y finalmente, y voy a tomar la cautela de decir, parece que lo estamos consiguiendo. Así que bienvenido, hay que seguir. Efectivamente dices, hay mucho trabajo por hacer y nos queda mucho territorio por recorrer y muchas modalidades. Yo solo quería hacer dos observaciones, pero son un poco largas, perdón. Desde el punto de vista de las tipologías arquitectónicas, consolida lo que sabíamos. O sea, no veo más que microaportaciones en esto, porque son las tipologías históricas con algunas variaciones, algunas sugerencias sobre dónde puede estar el mandío, o si puede lateralizarse, como ya sabíamos también a veces en algunos casos el tolare en los caseríos de la primera generación, y está muy bien. Habrá que eran matices que preveíamos y que han sido ya señalados anteriormente. Lo más importante de todo esto es la primera de las conclusiones que has mostrado en la diapositiva anterior, en la anteúltima diapositiva. Es que probablemente tengamos que adelantar en una generación las dataciones, las dataciones que intuitivamente y por análisis exclusivamente visuales y comparativos estábamos dando para el tipo de caserío lagar netamente guipuzcoano. En vez de estar localizándolo su origen en el último tercio del siglo XV, pues estamos viendo que es a mediados del siglo XV, por lo menos estos. Y como hay otros 900 caseríos que han sido lagar, pues a ver lo que nos da, efectivamente, a ver lo que nos da. Estos que habéis podido analizar, esas fechas de los años 40 y 50, pues son enormemente atractivas, Yo creo, sin embargo, que algunas de las que
él mismo se cuestiona, Josué, en las 3 últimas conclusiones, yo creo que él mismo se cuestiona la veracidad de esas dataciones que está consiguiendo. Yo creo que hay que revisar la gráfica de crecimiento del roble en el País Vasco húmedo del siglo XIV y principio del siglo XV. Hay cosas, Sagastizábal es inverosímil, esas fechas son absolutamente inverosímiles. Saldrá lo que saldrá. No, Sagastizábal no, porque no tenía datación, será Aristizábal. Aristizábal, perdóname, sí. Aristizábal con esa doble charrancha, ese doble brazo y demás, con esas fechas tan tempranas, cuando tiene elementos idénticos a otros que podemos fechar efectivamente, documentalmente y comparativamente, pues a mí personalmente no me encaja. Y entonces, como estamos hablando de cosas distintas, estamos hablando de que se puede datar fehacientemente a través de contar los anillos y datar. Me he fijado en algunas de las curvas y es verdad que se quieren hacer casar. Las de la última espiga, por ejemplo, esa de 1300 y pico, pues bueno, yo lo cogería con tanta cautela como creo que la está cogiendo el propio Josué. Con tanta cautela, porque creo que hay muchas cautelas previas. Sabemos hace tiempo que el 60% de los caseríos, hemos dicho alguna vez, están construidos, están fundados desde época plenomedieval. Así que ¿dónde están sus antepasados? Están debajo, siempre hemos dicho están debajo, y la verdad es que cada vez que tenemos ocasión de meter la piqueta y excavar el interior de la cuadra o de la cocina de un caserío de primera generación, nos salen los restos. Es verdad que nos salían los restos, siempre decíamos, demasiado antiguos. Nos salían los restos de caseríos que eran cabañas románicas y decíamos, nos falta el caserío gótico, el que llena el hueco del fines del siglo XIII, del siglo XIV, de la primera mitad del siglo XV. Ese todavía, yo tipológicamente no lo he visto. Yo aquí en las diapositivas que he enseñado no lo he visto porque todas estas tipologías son, a menos que, y yo sí que me miraría, el porche que propones para la trasera de Uríbar. Yo no sé si será verosímil, me cuesta mucho creerlo, pero hemos visto cosas rarísimas, hemos visto tantas singularidades que haya salido uno así. Pues digo, igual que Cela, Cela tiene lo mismo, que lo hemos estudiado, y Cela, los cajeos los hemos visto en fachada y no aparecen. Pero ya sabes que se puede forrar de piedra incluso si tienes cajeos de madera, Bueno, sí tenemos ejemplos de estructuras de madera que llegan hasta el suelo, pero que están embebidas en muros góticos. No tiene por qué ser una cosa rara. Es lo habitual. Pero coetáneamente construido. Sí, al mismo tiempo, sí. Embebidas, o sea, se ha construido el muro en torno, directamente embebiendo el poste. De eso hay, yo te diría que hay centenas de ejemplos, no uno o dos, y está muy bien la muestra esta. Así que yo creo que es verdad que estamos afinando cada vez más la cronología del tipo, la tipología de caserío moderno más antigua. Que en Guipúzcoa es el caserío Lagar. Estamos afinando y estamos echando hacia atrás un par de décadas y está muy bien. A mí me parece emocionante. Ya era hora. Llevamos con esta tipología ya 30 años y había que revisarla. Jolín, ya es tiempo de ello, de que vengáis gente joven y con muchas ganas. O sea que bienvenidos a esto. Hay que librarse de adanismos, de pensar que estamos haciendo las cosas por primera vez, de que soy Adán y pongo nombre a los animales porque soy la primera persona en la Tierra. Nos admirábamos del grosor de las vigas de Gorostizu hace 30 años. Claro que sí, nos abrazábamos a ellas emocionados y llorábamos por su belleza de aquellos robles caídos para construir nuestros caseríos. Hay muchísimo por estudiar en estos dos caseríos y yo me quedo sobre todo con esa primera conclusión que es magnífica, que bienvenida sea, de verdad que sí. Eskerrik asko. Atzean. Sí. Arratsaldeon. Quería preguntarle, a raíz de lo que acaba de comentar el señor aquí, si esas cabañas o esos estudios que se han hecho de cabañas anteriores ubicadas en el mismo caserío, que yo no es la primera vez que oigo al respecto,
¿qué relación hay con la fabricación de tejas del antiguo caserío, del moderno, que llama usted moderno, y las cabañas? ¿Existe un puente de transición entre una época y la otra? ¿O aparece la teja justo con este caserío moderno? Gracias. La teja es el único, en esta hipótesis que hemos fundamentado de caserío, donde el único material de construcción es la madera, tanto para la estructura como para los solados y los cierres exteriores e interiores. Están fijados con clavos metálicos, entonces la teja sería el único material diferente. Como una hipótesis nos hace que pensar, ¿no? de que no tenían por qué ser de tejas, ¿no? Ahora, sí que es verdad que la inclinación del faldón y demás pues nos llevan a pensar que sean de teja, pero no sé, igual. Yo lo veo un poquito distinto. Tenemos bien documentadas tejeras activas en ambientes únicamente rurales de Euskal Herria, de Guipúzcoa y de Vizcaya, desde principios del siglo XIV. Todavía no tenemos fechas de principios del siglo XIV para caseríos. Por otra parte, los caseríos de la primera generación que estamos analizando, todos ellos tienen, los más viejos, tienen la lata machimbrada coetánea y está dispuesta y tiene además microperforaciones, de microsiris para colmatarlo con teja, para cubrirlo con teja. Así que el caserío moderno se cubre con teja siempre, el de esta generación del siglo XV, pero caseríos anteriores a los caseríos modernos también. Esa es mi propuesta. Hasta llegar a la zona de Pirineos en los que ya se utiliza la teja de tabla y demás. La inclinación de la pendiente es algo bastante La inclinación de la pendiente ¿no? está pidiendo teja. La lata, como está dispuesta, los cabres, como están dispuestos. Más como una lectura, más interpretativa, más constructiva, ¿no? Una lectura de que todo es de madera, si la madera la desgajaban y sabían, o la creían impermeable y la machimbraban también en cubierta. A ver si no sé, porque en Europa pues vemos de cañizo, vemos de paja, las cubiertas que también están tejadas. Bueno, no sé. Lo que no nos hace pensar de ir mucho más allá es por la inclinación, ¿no? Que no tiene una inclinación demasiado. Ya te digo que desde principios del 14 tenemos documentadas en estos valles exclusivamente rurales, tejeras activas que estarían al servicio de los precaseríos, de esta generación premoderna de caseríos, de los caseríos góticos que no conocemos todavía bien. Perdón un poquito, sí, perdón un poquito, que si no nos escucha luego. Ahora. Perdón. Pregunto, ¿existe ese material arqueológico anterior al caserío en esos sitios o es a partir de ese momento? No, desconozco, la verdad. No te sabría decir. Antes comentaba que cuando hemos excavado dentro de caseríos y hemos encontrado cabañas, las cabañas que encontrábamos eran, en términos de historia de la arquitectura y de historia del arte, eran al menos románicas o anteriores. Y no encontrábamos las casas o caserías góticas, las del 13-14. En esas cabañas románicas anteriores no hemos encontrado teja. Ahí no sale teja. Aprovecho la ocasión para preguntarle a Alberto Santana qué
Sí, no, pero es que es un tema que he comentado también con él a menudo, ¿no? Entonces, es sobre la afirmación de que todos los caseríos tenían lagar. En el siglo XVI, en una microhistoria de un pueblo pequeño, se ve perfectamente cómo se mantienen los mismos caseríos desde el siglo XV y XVI, y esos caseríos, que en principio no suelen cambiar su tamaño del tamaño del solar, ¿no? Son tanto, en el caso de Albistor, por ejemplo, tenemos 4 restos claros que entiendo que conocéis también, y el mejor sería de Necolalde, que es uno de las, ¿no? Estaría en Gaiztarro, y estarían otros 3 más, ¿no? Tenemos 3 restos de Sagar, Palancadun, Sagar, Tolaria, está. Pero tenemos otras 60 casas que por su tamaño son de 9, de 12, de 15 y de 15 postes. Entonces, en esas casas no entra ese tolare. Y esas casas nos aparecen igual también en el 15. Entonces, al afirmar que en todos los caseríos existía esa estructura, supongamos que requería los 4 metros y pico y los 5 y los 6, ¿no? Resulta inviable. Entonces, ¿por qué? ¿Cuál es el criterio en el que te basarías para afirmar que en principio todos, es decir, no se puede aceptar que había una diversidad, es decir, que hubiese una diversidad, que existiendo ese caserío del que estás diciendo que podía ser muy importante, también existiesen otros en los que la gente habitase y no tuviese tolare de palanca? No. Sí. El caso de Albistur ya habló con Miquel más de una vez, sí, no sé. Sí. Sale un poco de todo lo que hemos contado aquí, sí, de la tipología y de este sistema, no sé. Yo creo, Miquel, que esos caseríos de Albistur a los que te refieres, que están documentados desde el 15, claro que sí, desde el 16, no son hoy en día arquitectónicamente del 16, no lo son. No son caseríos del 16, sino que han sido completamente renovados en el siglo XVII y XVIII y han perdido su lagar. Hoy en día, y después de haber más de 20.000 caseríos, que rondamos hace mucho, que llevamos 30 y tantos años haciéndolo, en Guipúzcoa y en 2 tercios ya 2 tercios de Vizcaya, pero ahí se va diluyendo más, nos resulta casi imposible encontrar caseríos con restos constructivos de estructura portante, estructura primaria clara, no con pingajos que hayan podido sobrevivir, del siglo XV-XVI, en los que no encontremos alguna muestra de que sí tenían lagar. Entonces ahora estamos buscando lo contrario. Ahora buscamos lo contrario. Buscamos a ver si encontramos algún caserío del XV-XVI que no tenga lagar. Fuera de la regata del Bidasoa, perdón, porque ahí sí, ahí ya el mundo de Oiartzun ya es distinto. Pero en Guipúzcoa, en la totalidad de Guipúzcoa, alguna zona periurbana de la costa podría cambiar ahí, no encontramos caseríos del 15 y 16 sin lagar. Encontramos caseríos documentados en el 15 y 16 que han sido completamente rehechos, como cualquiera de los que nos han enseñado ahora, que han sido completamente rehechos en el siglo XVII, XVIII, y claro que se han reedificado en Ataun sobre otro anterior, claro que se ha reedificado. Y es posible que haya utilizado alguna de las piezas o no, depende. Siempre que encontramos documentación a partir del siglo XIV sobre fundación de caseríos, todos están haciendo sobre otro anterior. En ese sentido, seguro que tú los tienes bien documentados y sabes que están ahí desde hace más de 500 años. El que no lo tenga es porque se ha cambiado. Es porque se ha cambiado. El que tengas documentado del siglo XV y XVI y no tenga lagar hoy en día es porque lo han cambiado. Han cambiado el edificio. Yo pero no tengo ninguna, no es un dogma, o sea, es que estoy deseando encontrar uno que rompa la regla. Estoy deseando encontrar uno que pueda romper la regla. Sí, tú dices que no te cabe en el caserío actual, pero por medidas, porque está cambiado el caserío, porque se ha reducido. Yo así lo interpreto, pero ojalá podamos ver aquí con buenos levantamientos como los que nos están enseñando y con restituciones idealizadas, si el caserío era efectivamente del siglo XV y XVI y si fue una tipología sin lagar.
pues de nuevo hay que estar muy abiertos y esperando a encontrar novedades. A por ellas. Seguro que alguno ahí sin agar tenía que haber, no creo que todos fuesen... No. La verdad es que de las dataciones a Josué y buscando tipologías de esa época nos ha costado mucho datar del siglo XVI. Dataciones del siglo XVI de caseríos lagar hay muy pocas. Hay más del XVII y muchos, todos estos que estamos encontrando, del XV. Del XVI sí que tenemos algún documento de archivo de fundación de casería en Verástegui y alguna más, pero dataciones, pues te hablo de dataciones no son las que más. Es una centuria bastante extraño, entonces no sé. Nos remitimos un poco a una lectura que nos da la arquitectura y que nos da el sistema constructivo y que nos da la datación, ¿no? Más allá de toda la documentación, el resto, de los libros que tienes tú, que los hemos mirado mucho, por supuesto, pero esta vía por la que vamos nos lleva por unos cauces a veces diferentes también, ¿no? Entonces, bueno, creo que es apasionante también, ¿no? De que así sea. No sé. Borja. Espera que ahora llega. Arratsaldeon. Bueno, zorionak, nik iaz izan nintzante ikuste dut jarraitzen dezula bide berdinen, gaina gero eta gehiago, eta gauz berdina kontatzen, eta hortaz, zoatu eta gelitzen azue, lehen gunean, baina iaz bezala. Hay una cosa que no voy a discutir, la cuestión arquitectónica, porque además no es mi tema, y efectivamente quitar y poner, construir y reconstruir con piezas anteriores en caseríos, en iglesias, en palacios, en todas partes. Es la naturaleza humana. No vamos a pensar que el casero ni es más tonto ni es más listo. Es igual de práctico, igual de listo, entre comillas. Yo insistiré solo en una observación que no ha salido. Para mí, lo más apasionante de esta investigación es lo que habéis dicho al final, habéis citado, que el año pasado creo que también se dijo, que empieza a poner, es un camino abierto que va a dar para muchas docenas de años. Pero claro, todos los que hemos paseado por Guipúzcoa, nos hemos encontrado caseros de estos y de aquellos. Yo cuando dices Loidi me acuerdo de Erquicia, me acuerdo de tantos otros, antzeko parecido, de antzeko día. Es decir, a partir de cuando tengáis hecho, o se tengan hechos X cientos, Guipúzcoa es pequeñita, pero uno por uno es un trabajo ímprobo, vais poniendo patas arriba la historia tópica del 15, que es lo que a mí me divierte una barbaridad. Y con la que estamos de acuerdo además, me acuerdo que comentamos el año pasado, una vez que luego hemos estado, ¿no? Es decir, estos datos son de casas habitadas por gente. Y la imagen que proyectan estas construcciones, estas estructuras, las que fueran, que yo no conozco y vamos, tampoco, francamente, pues no me importa mucho, pero sí da mucha luz sobre qué tipo de estructura social, dicho de una manera muy genérica y muy, en fin, un poco descontextualizada, es bastante diferente a la que yo mismo hace 30 años me imaginaba. Y ahora mismo estoy muy de acuerdo, no de acuerdo con vosotros porque son campos diferentes, pero es como todo. Es decir, esa estructura de casa habitada, de fechas, me cuadra muy bien con un tipo de sociedad que yo pues, me interesa más, pero que es diferente a un tipo de sociedad con la que todavía el tópico sigue funcionando, ¿no? Una Guipúzcoa mucho más, no sé, diferente. Y desde luego muy diversa. Porque Miquel, yo conozco los casos que cita Miquel, en la costa hay un tipo de estructura antigua diferente también, la zona de Zarauz, que bueno, me gusta que sea así. Y desde luego, y termino con esto, es una sociedad abierta, comunicada, que viaja, que hace muchas más cosas de las que pensábamos y que sobre todo viven probablemente en ambientes mucho más relajados de los que suponíamos. Y eso permite entender lo que sucede en el 16, que tampoco nacen todos en un patillo volante, han venido de repente a Guipúzcoa. De la manera que sabes que si levantas el Loidi, hay un pre-Loidi, no verás en la vida. ¿Y qué? Bueno, pues también hay un pre-Donosti, está destrozado. Es decir, yo creo que la manera bonita es ese mapa con 6, ese mapa con 200, tip, como eso que tenéis ahí, en Costaldia, anta Bestaldia, anta Deba Goyena, anta Zaqueceta, Baquecer, ahí van a salir, yo creo,
que cosas muy curiosas de la manera de vivir de esta gente, de la manera de viajar y la manera de entenderse, de la manera de, ahora que está tan de moda de compartir, de trabajar en red, me ponía la expresión, joder, estos trabajaban en red, ¿no? Pero es obvio que hay primero un conocimiento compartido que de algún lugar vendrá, que esos son disquisiciones diferentes, y segundo que viaja. El paso que vimos en las jornadas, la primera vez creo que era aquella persona que hablaba de la música y que luego no sé en el debate, pero ¿cuánto viajaban los escultores? ¿Cuánto viajaban los hombres de las ideas, las que fueran? Eran sabios, eran personas que aportaban soluciones prácticas, como hoy. Eso es lo que vuestra investigación va a abrir una vía, vamos, un auténtico océano de ideas, que no son ideas, hola, sanguinunere, no son chorraditas poner fechas a las esquinas de Loidi o las esquinas de Astizabal. Eskerrik asko. Eskerrik asko, zure hitzagatik. Ea aukera daukagun, gutxienez hemen daukagun mapa hau puntu edo bolita gehiagorekin betetzeko, ez? Neretzako benetako iturria hori da, ez? Lekura joan, neurketak egin, marrazkiak, dataketa dendrokronologiko bat egiteko aukera, eta hortik sortzen den sarea, ez? Lurralde mailakoa eta arkitektonikoa edo eraikuntza mailakoa, eta uste benetako laborategia hemen daukagula, ez? Orduan, ea lanean jarraitzeko aukera daukagun. Nik uste dut honekin, eskerrik asko Ibon berriro ere, eskerrik asko etorri zaten guzti, eta datorren urtera arte.